Erreka esaten diote, baina nik uste erreka baino kloaka edo halako zerbait dela. Nondik dator usai hau? Nik ezagutzen dut lindanoaren usaina eta lindanoaren ez bada, lindanoaren usaina pues, bere primo hermano dalako zerbait izango dela. Uretara, hurbiltzen bazara, gero eta gogorragoa da edo handiagoa da lindanoaren usain hori. Ezagutzen ez duenarentzat zer nolako usaia dela esango zenuke? Zarraroa. Hori erabiltzen zen insektizida modukoa. Halako usain bat da. Beraz, zuen susmoa da zerbait botata dagoela hor, sustantziaren bat edo? Zerbait agarraroa pasatzen dela hor erreka. Hementxe gertu, etxe bizitza ugari dago, etxe bizitzetan ere leihoak eta irikitzeko arazoak dituze, usaia sartuko delako barrura edo? Arazoa da bakarrik usaia. Osasunarentzat arriskutsu izan daitekeela uste duzue? Bai, hori da auzokidentzako beldurra. Eta gainera, bertan dauden animalientzat, ez? Zetorren ura, baki egin dute, obra honen atzean dauden obraren ondorioz, ebaki egin dute eta zegoen ura zikatzen ari dela poliki-poliki. Eta jendea esaten du egon direla arrainak edo zer egon dela. Ikusi ditut zenbait gaztiak lokatzetan edo? Lokatzetan eta hori, zer bazegoen. Usaina zer dago lokatzan edo uran, edo ura mugitzen dago usaina, baina usaina hor dago. Eta ez dago hor kanpoan dagoen belarretan, uran edo lokatzen daude lekuetan baina. Beruarekin usaia areagotuko denaren, beldurra duzu ez da? Usaia eta eltsoak. Zer da eskatzen duzuena? Aztertu behar dute zer pasatzen da, zer dagoen horre halako lokatzetan, zer gaiti dagoen usaina. Urragentziatik lasaitasuna eskatu dute, usaia erreka azpiko lokatzetik datorrela diote eta bertan intsektizidarik ez dagoela ziurtatu dute. Getxotik Liernia Agrezabala, Euskal Herria zuzenean.